Elkarrekin egin zuten bigarren enkargua Logroñoko seminarioan izan zen. Logroñoko apaizgaitegia atondoko zuten pinturak margotzeko proposamena egin zion Bastidak Artetari. Lana infernu hutsa izan zen Artetarentzat. Seminarioaren ardura zuen gotzaina ez zen gehiegi fio margolari agnostiko hartaz, eta lanean ere ez zuen bakean uzten. Gaizki pasatu zuen Artetak, eta nabari da hori eskutitzetan, baina badute bere alde komikoa ere. Gutunok irakurrita argi eta garbi ikusten da nolakoa zen Artetaren eta Bastidaren izaera. Arras desberdinak ziren bata bestearen gandik. Artetak eskuz idazten zituen Gutunok. Horri erdi bat hartu eta tolestu egiten zuen. Aurreko alde horretan hasten zen idazten eskutitza, gero barruko aldean eta azkenik atzealdean. Akatzen bat baldin bazen, zirriborroa egingo zion gainean eta aurrera jarraituko zuen. Bastidaren Gutunek ez dute horiekin zerikusirik, guztiz bestelakoak dira. Makinaz daude idatzita, garbi, eta ez dute zirriborrorik. Zer gerta ere, horriaren atzean kalko bat zuela idazten zuen, idatzitako Gutunen kopiak etxean gordetzeko. Horriak ere dotoreak dira, goian, ezkerraldean, idazpurua dute imprimaturik. Ricardo de Bastida, arkitekto, Ondarroa, Bizkaia, telefono zenbaki, bat.